Bi puntu lortu dugu, horrekin sartu gara playoffean, baina zoritxarrez ez dugu lau puntuak lortu, eta orduan Koruñara joan beharko gara jolazeko, erdi finala. Bueno, norgehiagoka oso parekatuta izan da, eta getxo lehen jokaldian entsaioa egin du, eta norgehiagoko azken jokaldian kratek egin du eta berdinketa. Bai, Holanda. Ia zieran guk gure ensaioa sartu dugu, eta eurak ia maieran gure ensaioa. Oso parekatuta izan da partida. Zelaia nahiko txarto ez, baina jolazteko oso gatza zen, baloia bustita, lokatzakin, eta ezen erreza jolaztea, eta orduan ezin izan da joku poli bat ikustea alaia, parekatuta izan da, nire ustez bi taldeak oso parekatuta gagoz bebai, jokuan, plakajetan eta, nire ustez merezita izan da, bate. Bai, eta batez ere egundoko defentsa bi taldeen atletik, Bai, zelaia oso motela zegoan, orduan defentsa gaur beti irabazten zuen atakeri. Eta bi taldeak egon gara oso sartuta. Normala da, azken finean goiko taldeak gara, badakigu zelan jolazten da beste taldea, bezalan jolazten dau, eta defentsa derrigorrez goian egoteko oso gana izan behar da. Eta final erdietan, berriore Krak Koruñaren aurrean, baina oraingo honetan, Galizian. Hori da, Koruñan. Zoritxarrez ez dugu garaipena lortu, eta guara joan behar gara. Igez joan ginen, irabazi gendun, eta ligan, eta espero dugu aurten holan izatea berriz.